gara. Eta gau, musika challenge bat ekarriko dizuegu kanalera. Eta zer da hau? Hiru segundu ipiniko dugu abestiak. Baina, asmatu behar dituzte abesti guztiak. Eta ez bat dute abestia asmatzen, daukate zigor bat. Orduan, hasten da June? Bale. Orduan nik musika hiru segundu ipiniko dut eta beste biak asmatuko dute. Beldurra ematen dit. Bat, bi eta hiru. Ja. Ez daki. Jarri pizka bat gehiago? Hiru segundu gehiago, Ez daki ez zein da. Niri? Jarri, hiru segundu gehiago eta bestela jartzen duzu. Ez daki. Nik bat dakit, baina ez dakit orain zein den. Bale, norka besten du. Ez dakit. Niri joan jartzen zela. Bale, ipiniko dizuet, biztu bideoa, bale? Beste hiru segundu eta gero zela. Ya, no, Lili Harry de la misa. Tagurete. Bye. Baina. Berandu. Andi. Da berria. Da tagurete berria. Ah, bai, bai, bai. Bani. Nol nahi duzu? Nahi duzu nekoan. Zut Harry, mesa. Zero. Vale. Ez daiki. Berriro jartzen dugu. Ez? Ez. Ez bat zaila da hau, baina... Ipini ez zibillo. A ver, venga. Azkena da, Girls de Maroon 5. Es, bueno, bai, da Maroon 5 baina ez da deitzen horrela. Girls like you. Ze pena. Harry, bai. Zein da hau? Zer da hau? Zer da? Agian zer bat dakitzen. Da oso erraza lehenengo partea. Entzun. Entzun behar duzu da oso ondo, Entzun. Oh. Zer esaten du? Lagoen nire. Ez dakit jarri erditik. Zibilloa ikinutu. Otro grabar, ez dakit. Nola deitzen da, Why don't we? Bueno, ez dakit nola deitzen da bestia, baina hori taldea da. Bai. Bueno, ba hori. Itxaron, ipiniko dut estribilloa esaten duenean parte hori, eta zuek esan behar duzu zein da. Ez dakit nola deitzen da. Horzegatik ipiniko dut orain. Rush Fun Daily. Hola? Rush Fun Daily. Ja, Fun Day. That's my name. Ez dakit zer egin. Ez dakit zer egin duen. Hau izan da guztia gaurkoz? Espero dugu gustatzea. Urrengo astean gehiago. Agur!